Ekosistema batean, elikagaiak neurriz kanpo konzentratzeari deitzen zaio eutrofizazioa. Batez ere, ur ekosistemetan gertatzen da hau, putzuetan, aintziretan edo erreketan adibidez. Gehienetan gizakiaren aktibitatearen ondorioz sortzen dira kutsadura hauek. Industrian, nekazaritzan edo hondakin urek nitrogeno, fosforo edo materia organiko ugari izaten bai dute. Elikagai konzentrazio handi honen ondorioz, uretan bizi diren alga eta fitoplanktonak neurriz gabe ugaritzen dira. Eta honek bi ondorio dauzka. Alde batetik, oxigenoa kontsumitzen dute, uretan dagoen oxigenoa. Horrela, bertan bizi diren animaliei ez diete uzten arnasketa egiteko behar duten oxigenorik. Eta bestetik, gainekaldeko ur geruzan, berde koloreko geruza bat sortzen da, eta ez du argia pasatzen uzten. Modu hontan, uretan bizi diren algeek eta landarek ezin dute fotosintesia egin eta hil egiten dira.